Kaixo, eremu magnetikoarekin jarraituz eta aurreko bideoetan ikusita karga bakar batek sortzen duen eremua ikusiko dugu orain karga askok sortzen duten eremua eta karga asko non ditugu ari batean. Demagun badugula ari bat eta ari horretatik intentsitate bat mugitzen dela. Orduan, gure elektroiek, gure kargek edukiko dute abiadura bat eta aruntza izango da. Aruntza baldin badoa eta hemengo puntu batean sortzen duen eremua kalkulatu nahi badugu, hartzen badugu karga batek sortzen duen eremua, edukiko dugu, badela aurreko bideetan esan dugun moduan, mu zati lau pi ingurunearen araberakoa, karga bider abiadura, bider posizio vektore unitarioa zati R karratura. Hau bihurtu behar dugu ari batean erabilkorra dan zeo zertan. Nola? Aurreko eragiketa batzuk egiterakoan, kable batek pairatzen zuen indarra kalkulatzerakoan, esan genuen abiadura bazela posizio aldaketa denborarekiko, eta intentsitatea badela karga zati denbora. Hortaz, karga bada intentsitatea bider denbora. Sartzen badugu hemen, hau izango da karga bider abiadura, bider vektore unitarioa. Orduan zer daukagu? Badoa zela bidenboraiek eta badugu intentsitatea bider posizio aldaketa vektore hori zati distantzia karratura. Hau izango da kable unitate batek sortzen duen eremua. Biot eta Zabartek esan zutenez. Karga bakar batek, korrontari batek sortzen duen eremura pasatzeko, karga bakar batek egiten badu hau, elementu infinitesimal batek, ari baten zatitxo batek egingo duen izango da, bere intentsitatearen eta intentsitateak noruntza doanaren araberakoa, karga bidera abiadura. Horren ikusiko dugu ari batek sortzen duena. Horretarako hartuko dugu ari zati bat. Ari zati honek, hau baldin bada minus L eta hau baldin bada L, eta korrontea goruntza badoakigu, hartzen badugu kablearen zatitxo bat, ikusiko dugu zatitxo horrek puntu honetan sortzen duena. Honetan, sortzen duena izango da bere intentsitatea, bider desplazamendu vektorea, bider vektore unitario hori, hau tita baldin bada izango da pi kenteta, zati distantzia, hau da distantzia, karratura. Hemen matematika pizka bat egin behar da, eta R eta X elkar erlazionatuko ditugu trigonometria erabilita, baina selektibitatean ez dute eskatzen halako kalkulurik demostratzea. Liburuan dago, begiratu eta dudaren bat baldin baduzue galdetu, baina hemen garrantzitsua dena da, nola kalkulatzen dugun, hau izango da, ari batek sortzen duena, eta ari batek sortuko duena izango da, nik hartzen badut ari hau, eta zati infinitesimaletan moztu egiten badut, gero, batuketa oso bat egin behar dut. Puntu honetara, helduko da, hemendik, zati infinitesimal guzti hauetatik. Hau zer da? Zirkunferentzia erdia. 0 pi. Orduan, integrala egiten badut 0 pi artean, ari batek sortuko duen eremua, matematika pizka bat eginda, ez dugu hemen egingo, mu zati bi pi, intentsitatea zati zein distantziara dagoen puntua aritik izango da. Hau da, ari batek sortzen duen eremu magnetikoa. Prozedura matematikoa ez dute eskatzen selektibitatean, eta igual beste bideoren batean egiten dut, eskatzen bai idazue, baina buruan eduki behar duguna da, karga bakar batek hori sortzen badu, karga bakar batetik ari baten elementu infinitesimal batera nola pasa, eta horretarako egiten duguna da, abiadura badela posizio aldaketa denborarekiko, eta karga badela intentsitatearen erlazioa, eta Biot eta Zabartek proposatu zuten ateratzen dugu. Gero hau, baldin bada kablearen zatitxo infinitesimal bat, horrek puntu honetan sortuko du hori. Aruntza da. Eta batu egiten badugu, kable horrek dituen zati guztiek sortzen duten eremua puntu batean, integral bat egingo dugu, batuketa infinitu bat, 0-tik pira, zergatik? Hemendik, honagoa zelako.
puntu guztiek hor egiten dutena. Noruntza ateratzen da eremua. Eskuineko eskua erabiliko dugu. Goruntza baldin badoa korrontea, eremua izango da, atzamarrak ematen diguten hau goruntza badoa, puntu horretan eremua aruntza da, puntu horretan eremua onuntza izango da, honetan onuntza, eta bera bada alrebez. Hau askotan erabiliko dugu, hurrengo punturen batean, kableen arteko indarrak aztertzerakoan ikusiko dugu, eta selektibitate azterketa askotan, ariketa askotan, galdetzen dute puntu batean sorturiko eremua. 2, 3, 4 kable baldin badaude. Orduan, bakoitzak egiten duena, eskuineko eskuaren erregela erabilita ikusi behar dugu zein den norabidea. Vektoreak dira, eta noranzkoa eta norabidea oso garrantzitsuak dira. Begiratu hau, matematika hau beharrezkoa bada egingo dugu klasean, baina hau da kable batek sortzen duen eremua kalkulatzeko bidea. Eta hau da, kable batek sortzen duen eremua. Horrengo bideoetan ikusiko dugu, hau oinarri izan da, hainbat, espira bat egiten badugu eta hainbat espira jartzen baditugu elkarrekin sortzen den eremua. Venga!